Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Espero dugu urtea ongi hasi izana. Guk orain betiko edukiekin jarraituko dugu. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Goiko zatian, San Silvestre lasterketa jendetsuak eta Iruñean urte zahar gauean bizi izan zen umore ona jasotzen ditu. Titularrak, aldiz, ERZ-ek PSOE-ri itunaren inguruan kontsulta bat atera diola eta azaleko argazkian osasunak eskailerako mezan mendeurreneko ospakizunak hasi zituela irudikatzen da. Horretaz gain, menpekotasuna duten 800 pertsona inguruk zaintzaileak kontratatzeko laguntzak jasotzen dituztela ere dio gaurko azalak. Gainera, Marcos Manzano Lukana Nafarroan aurten jaiotako lehenengo haurra aipatzen du. Eta bukatzeko, Pepeko Ayusok zientifikoek esandakoak ezeztatzen dituela ere dio portadan. Kutsadurak ez du hiltzen baitio. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak dioenez, Nafarroak zerga sistema okerragoarekin jarraituko du Espainiako zerga igoeragatik ere. Argazkian bestalde errege magoen etorrera gerturatzen ari dela eta Nafarroan gehien eskatu diren jostailuak aipatzen ditu. Horretaz gain, azalaren goi partean, Iruñako urtezar gau hotzeko mozorroi eta parte hartzaile asko bildu dituzten Nafarroako San Silvestrei eskaintzen diet artea. Eskuineko partean, eguraldi iragarpena eskaintzen du gaurko Diario de Navarrak. Lainorik gabeko asteburua izango dela esanez, ziertzoarekin eta euririk gabeko kabalgata bat posible eginez. Jagobar Arrasateren hitzak ere azaleratzen ditu komunikabideak. Harro sentitzen dela esanez, lehenengo mailan taldea ezaguna izaten jarraitzeaz. Bukatzeko, Sánchezek katalanei kontsulta onartzen diela ere jasotzen du egunkari honen gaurko azalak. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Titularrak, PSOE eta ERZ-ek ituna inbestidura burutzeko erreserbatzen dutela dio. Argazkian, Australiako suten eraginez gauzatzen ari diren erreskate lan erraldoia goraipatzen da. Horretaz gain, Agurtzane Delgado 19 urteko kartzelaren ondoren aske dela ere jasotzen du azalak. Eta bukatzeko 1960ko Afrikako independentzia olatuaren inguruko erreportaiaren aurrerapen bat dakar. Berria ikusten jarraituko dugu. Argazkian, ibilgailu batean Arrasaten hilda agertu diren emakume eta gizonaren kasua ageri da. Egunkari honek jasotzen duenez, herriko bi gazte dira hildakoak, 29 eta 25 urtekoak. Eta herritar batek aurkitu ditu gorpuak, motorra piztua zuen auto batean. Indarkeria aztarnarik ez dutela gaineratzen du. Titularrak bestalde, 2019an Euskal Herriko errepideetan 4 egunean behin pertsona bat hildela dio. Aurreko urtearen aldean, errepide istripuz hildakoak ugaritu egin direla dio, 91 pertsona zendu baitira. Berriak jasotzen duenez, azken hamarkadetan nabarmen jaitsi dira errepideko heriotzak, baina joera hori mantsotzen ari da urteotan. Horretaz gain, ERZ-ek PSOE-rekin adostu duen ituna gaur bozkatuko duela dio, eta krisian dela jada generalitatea. Bestalde, laneko ezbeharrek azken 5 urteetako hildako kopururik txikiena eragin dutela ere azpimarratzen da azal honetan. Aipatutako albisteez gain, berriak ere iparraldean homeopatiako produktuak garestiago dituztela dio, laguntza publikoa jaitsi baitute. Eta gogorarazten du Ibarretxe plana onartu zutela duela 15 urte. Bukatzeko, osasun arazoak dituzten haurrek arreta hobea nahi dutela azpimarratzen du, eta kulturan 200 urte direla Jose Maria Iparragirre jaio zela, eta hori dela eta ekitaldi ugari izango direla aurten. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Pedro Sánchezek Nafarroako trafiko eskumena berriz ere agindu duela dio. Inbestidura saiorako EAJ-rekin akordioa sinatu du PSOE-ek eta bertan baiezko bozkaren truke Nafarroarentzako trafiko eskumenak azaltzen dira besteak beste. Gainera, ez da lehendabiziko aldia Espainiako gobernu batek transferentzia hau agintzen duela. Aipatutako albiste ez gain, Nafar gobernuak zubi baten inaugurazioa ere iragarri du. Zubi bikoitz berri batek hobetuko du Egilorrera eta Beasainera errepidez iristeko bide bakarra. 800.000 eurotik gorako aurrekontua izan dute lanek, eta azpiegituran zirkulazioaren noranzkoa bikoitza izatea erraztu dute.
Lurralde kohesiorako kontseilari Bernardo Zirizak Egilor eta Beasaingo zubian azken hilabeteetan egindako lanak bisitatu ditu. Bi noranzkoetan zirkulatu ahal izateko azpiegiturak zituen erresistentzia arazoak konpontzeko eta errepidea zabaltzeko egin dira lan horiek. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaurko aldaketa handirik ez. Lainoa iraunkorra izan daiteke aurreko egunetan izan den zonaldeetan, eta gainerakoan eguzkitsu egongo da. Egunaren bigarren partean, erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira. Haizeak hegoaldetik joko du. Temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik izango. Agian apur bat igoko dira ipar isurialdean, eta lainoak irauten duen lekuetan berdin jarraituko dute, giro hotzarekin. Bihar, ostiralean, lainotuago egongo da, batez ere arratsaldean. Goizean, hodeigune batzuk ikusiko ditugu, bereziki goizean goiz, baina eguerditik aurrera hodeiak ugaritu eta estaltzera egingo du. Ipar isurialdean euri pixka bat egingo du, bereziki azken orduetan. Haizeak hego-mendebaldetik mendebal-ipar mendebaldera egingo du arratsaldean, eta ufada gogor batzuk izan ditzakegu haizeguneetan. Temperatura maksimoak pare bat gradu jaitsiko dira, lainoa jasoko duen lekuetan izan ezik, horietan nabarmen igoko dira. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1880 urtean, Julian Gaiarre tenore nafarra hil zen. Urte bat beranduago, 1891an, Jean Baptiste Elizanburu idazle lapurtarra hil zen. Beranduago, 1987ko urtarrilaren 2an, Miguel Indurain txirrindulariak txirrindularitza utzi zuen. Eta egun berean 2005 urtean, Lourdes Iriondo euskal kantaria zendu zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Holtzako zendearekin hasiko gara. Gaur, bihar eta etzi goizeko 11etan, sukaldaritza eta zirku tailerrak eskainiko dira Ororbia eta Arazurin. Horretaz gain, gaur arratsaldean, 6etan, familientzako antzerki ikuskizuna egongo da Ororbian. Eta bukatzeko, igandean, Arazurin koralak emanaldia eskainiko du goizeko 1:04 gutxitan. Uharteko albisteekin jarraituko dugu. Bihar, Los dibujos de Lucas eta Deja que fluya laburmetraien estreinua izanen da kulturetxean arratsaldeko 7etan. Uharten edo uhartearrek egindako 2 laburmetrai proiektatuko dira, eta gainera Eba Beunza, Manu Alvarez eta Jesus Mari Beltza izango dira bertan. Laburmetraietan parte hartu duten 3 protagonista. Los dibujos de Lucas 2018ko urriko 4 egunetan zehar grabatu zen, eta Uharteko udalak lagundu zuen proiektua. Zuzendari, guionista eta aktorea Eba Beunza izan da. Era simple batean, familia batek 5 urteko semearen Asperger sindromearen diagnostikoa nola jasotzen duen azaltzen du laburmetraiak, eta ezusteko gertaera honi aurre egiteko ausardia irudikatzen du. Manu Alvarezek zuzendutako Deja que fluya laburmetraia berriz, Navarra International Film Festivalaren Rueda un corto en 48 horas erronkarako egindako sorkuntza kolektibo bat da. Horretaz gain, igandean erregeen kabalgata aterako da 6:30 Tokialai frontoitik eta herritik ibiliko da. Bukatzeko, Noainen gaur errege magoen pajea egongo da kulturetxean 6etatik 8etara eskutitzak jasotzen. Ondoren, larunbatean, errege magoek Elortz bisitatuko dute arratsaldeko 6etan, eta hurrengo egunean igandean Noainen ibiliko dira. 6etan karrozak Foruen plazan jarriko dira. 6:30etan harrera egingo zaie su artifizialekin, eta gero kabalgata hasiko da, polikiroldegira. Horretaz gain, urtarrilaren 8tik 27ra kulturetxean Medicus Mundi antolatutako erakusketa bat bisitatzeko aukera izanen da. Zer gertatzen da Ruandan, galdeiozue bizikletei du izena erakusketak, eta bizikleten bitartez Ruandako bizitza sozial eta politikoa kontatzen da.
Saioarekin bukatzeko agenda errepasatuko dugu. Gaur, magoa egun batez jarduera egongo da Iturramako Zibiboxean 3 euroko sarrerarekin. 8 urtetik aurrerako haurrentzat arratsaldeko 6:30. Bihar, Magia Albaker salon egongo da Kondestabliko Zibiboxean 5:00 8:00. 20 minutuko emanaldiak izango dira ordu erdian behin, eta 5 eta 12 urte bitarteko haurrentzat dago pentsatua. Txantreako liburutegi publikoan gainera haurrentzako zinema egongo da bihar goizeko 11:00 sarrera librearekin. Bihar ere, baina arratsaldeko 6:00 etxerik txikien antzerkia egongo da Gaiarren, eta sarrerek 8 euroko prezioa dute. Urtarrilaren 4ean, larunbatean, magiaren iraultza ikuskizuna egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:30, eta sarrerak 3 euroren truke eskura daitezke. Gainera egun berean, Ene kantak ikuskizuna egongo da Gaiarren. 2 saio egongo dira, goizeko 12:00 eta arratsaldeko 6:00, eta sarrerek 8 euroko prezioa dute. Horretaz gain, Nafarroako Orkestra Sinfonikoak ere kontzertua eskainiko du Baluarten, eta sarrerek 16 eta 38 euro bitarteko prezioa dute. Horretaz gain, larunbatera arte, Santas Pascuas jaialdia dela eta jarduera eta kontzertu desberdinak daude egun hauetan Iruñako txoko desberdinetan. Urtarrilaren 5ean bestalde, Errege Magoen etorrera ospatuko da. 4etan izango da irteera, eta 5etan egingo zaie ongi etorri eta harrera udaletxean. Beranduago, 7etan kabalgata abiatuko da Santa Catalina ikastetxetik. Nada debería fallar erakusketa bizitatzeko azken eguna ere izanen da igandea, Ziudadelan. Baita trenen inguruko erakusketa Baluarten 2 euro terdiko sarrera ordainduta. Urtarrilaren 6 arte gainera bestelako argiak jaialdia ospatuko da Iruñean. Beraz, bideoarte erakustaldiak, argi-jolasak eta beste instalazio artistikoak begiratu, sortu, jolastu eta gozatzeko azken egunak izango dira hauek. Horretaz gain, urtarrilaren 7 arte, Gabonetako feria dago Zezen plazan, eta urtarrilaren 12 arte, Star Warsen inguruko erakusketa Baluarten 8 euroko sarrerarekin. Bukatzeko, denbora gehiago izanen da, 3 hari hori erakusketa bizitatzeko Ziudadelako labean, otsailera arte egongo baita. Orain eta gaurko saioa agurtzeko, Eskasti taldearen Wasabi kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Ongi izan, eta bihar arte. Bizi berri ditugu argi